esan behar dugu, lehenik eta behin, PP-ek eta PSE-ek ordezkatzen duten aukera konstituzionalistak porrot egin duela eta agerian gelditu dela Eusko Jaurlaritzatik egin izan den autonomiaren bideraketa otzana eta sumisoa sumiso horrek ez duela emaitza honik atera. Gehiengoak erantzun ozena eman du eta utzi du parlamentua abertzaleen esku. Hirutik bi abertzaleak izango dira hurrengo legealdian. Beraz, alde horretatik alderdi konstituzionalistek badute zer hausnartu. Begi biztakoa da, garai berri batean abiatu garela, emaitzak onak eta indartsuak izan dira Euskal Herria Bildu koalizioaren zat, 21 parlamentari, 260.000 bozka, eta indar hori ipini egingo dugu aldaketaren eta buru jabetzaren mesedetan. Halaze esan genuen kanpainan eta halaze egingo dugu orain. Inoiz ez da egon lege biltzarrean oraingoa bezalako indar metaketa handia buru jabetzaren eta aldaketaren alde. Aurrera begira zer? Aurrera begira gure zeregina eta gure bozkak ipiniko ditugu hain zuzen ere aldaketa hori bideratzeko. Bi aukera daude. Batetik aukera bat izan daiteke Madriletik datozen inposaketak onartzea eta hoien aurrean men egitea. Hori ez da gure aukera. Gure aukera da hain zuzen ere bide berri bati ateak zabaltzea. Eta horretarako erabiliko ditugu gure bozkak, gure indarra, gure borondatea. Herri gisa erantzun nahi dugu, herri gisa egin nahi dugu politika. Batetik euskal ekonomia babesteko, bestetik euskal herritarren eskubide sozialak bultzatzeko eta hirugarrenik euskal herritarren eskubide nazionalen alde lan egiteko. Bestalde batetik, erabakitze eskubidea ipiniko dugu legebiltzarrean normalizazioaren bidea. Hori da gure konpromisoa. Gure konpromisoa da Euskal Herriaren normalizazioaren bidean aurrera pausuak emango ditugula.